Kaixo, kazetaguneko lagunak, ongi etorriak izan zaitezte kazetaguneak azkenaldian antolatzen ari dituen zuzeneko gure solasaldi hitzaldietara. Eneko nauzue, kazetaguneko langile eta hezitzailea, eta gaur zuokaz egongo naz hurrengo ordu erdian. Beraz, espero dut hurrengo gaia, gaurko gaia interesgarria eta entretenigarria izatea. Gogoratu gaurko hitzaldia eta baita ere gaur arte emandako hitzaldi guztiak gure YouTubeko kanalean eskuragai dauzkazuela. Bai zuzenean, ala beste edozein egun baten ikusi ahal izateko. Gogoratu baita ere, zeuen herrialdetan bagaudela, kazetagune guztietan, badekogula baita ere kazetaguneko web ataria edo web orrialdea, bloga ere eskuragai duzuela, eta baita ere, sare sozialetan ere bagaudela, bai Facebook, Twitter, gaurko YouTubeen, Instagramen baita beraz. Gure berri izan nahi baduzue, gogoratu herrialde blog web horri zein sare sozialetan eskuragai gaituzuela. Beraz, esanak esan, gaurko hitzaldiari hasiera emango diogu pizkanaka. Zein da gure gaurko gaia? Hor pantailan ikusten duzuen moduan, sare sozialak eta bere arriskuak. Eta hori ikusita gero garrantzitsua dana, hau da, arriskuak gutxitzeko aholkuak. Izan ere gogoratu bai nagusiak zein nerabeak gaur egun sare sozial guztietan bagauzela hor hartu emanean. Beraz, ondo dau sare sozialetan ibiltea, baina gauza da, sare sozial hauek ere arriskuak dauzkatela, eta hoien inguruan zeozer jakitea ondo datorkigula, bai nagusi zein gazteentzat. Beraz, gaurko gaia, sare sozialak eta bere arriskuak gutxitzeko aholkuak. Izan ere, gaur egun, nork ez dauka sare sozial bat? Ziurrenik, bai Facebook, Twitter, Instagramen inguruan dabiltzan jendea ezagutuko duzue, bai zeuek, zein lagunak, zein seme alabak. Gauza da, sare sozialetan ibiltea ondo dagoela, baina bai, gauza da, naiz eta erabili, arriskuen berri izan behar duzuela. Izan ere, sare sozialei esker gauza asko egin ditzakegu, baina gauza da, sare sozial guzti horren atzean zer dagoen ere jakin behar dugula, hau da bai, argazki bat jarri dezakegu, baina horren atzean zer dago, hau da, guk argazkia jarri bai, baina zer gertaliteke argazki hoiegaz. Beraz gaur, sare sozial guzti horien atzean dauzen arriskuen berri emango dizuet. Pizkanaka, berotzen joateko eta gaian sartzeko, zeintzuk dira saren sozialen arrisku nagusiak. Hor pantailan jarri dizkizuet, baina pizkanaka, horien berri emango dizuet. Hau da, pribazitatea. Gaur egun, hainbeste hitz egiten dan pribazitatea gora eta bera, hau da, segurtasun pertsonala eza. Hau da, sare sozialak erabili bai, erabiliko ditugu, baina pribazitatea kontuan izan beharko duzue. Izan ere askotan, identitateen inguruan iruzurasko gertatu daitezke. Gero, like edo gustokoen menpekotasuna, hau da, jende askok bai argazkiak ipintzen dauz, baina azkenean like edo gustoko horren atzean, jende askoren atzean menpekotasun bat sortzen da, hau da, adikzioa sortzen da, hau da,
nik argazkia jarri bai, baina zenbat gustoko izan ditut, 10, 100.000, jende askoren atzean, like hoien inguruan menpekotasun dalako bat sortu egiten da, hau da, adikzioa. Geroago ikusiko dugun ziberbulina dalakoaren inguruan ere hitz egingo dugu. Hau da, izan ere, sare sozial askori esker, negatiboa dan ziberbulina sortu egiten da. Gaur egun, telebistan ikusten duzuen moduan, ziberbulina pil-pilean dago. Hala ere, horren inguruan geroago hitz egingo dugu. Facebookek zure informazioaz egiten duen erabilera. Hau da, gogoratu bebai, zuk Facebooken argazkiak sartuko dituzula, baina Facebookek zer egiten du argazki horiegaz? Phishing arazoak, malware arazoak eta baita ere delitu arazoak. Horien inguruan ere hitz egingo dugu. Gero, lan munduari dagokionez, hau da etorkizuna, gogoratu gaur egun, enpresa batera zoazenean, enpresa horrek, zuk sare sozialetan egiten duzuna ikuskatuko duela. Beraz, argi izan behar dugu, sare sozialetan sartzen dugun edukia zein da, eta baita ere kontutan izan, albiste faltsuak edo fake dalako horiek. Izan ere, gaur egun, albiste faltsu edo fake dalakoak dauzela hor sartuta. Labur bilduz, askotan, sare sozialetan ikusten duzuena, ez duzue horren erraz sinestu behar. Arazo gehiago Facebookek eta rede sozial guzti hauen atzean, imaginatu nerabei dagokionez, ikasketetatik, lanetik edo familiatik aldendu gaituztela. Hau da, sare sozial horrek menpekotasun adikzio bat sartu eta gainontzeko lana, familia albo batean utziko dugula. Errealitatearekin desitxurak eta hau da, sare sozialek errealitatea desitxuratu dezakete eta guk errealitate horietatik kanpo egun eta guk geure zibermundua, geure mundua sortu, hau da, geure mundu horretan barneratu eta kanpoko mundua alderatu. Kontutan izan ere, aurkitu ditzakegun, sare sozialetan aurkitu ditzakegun gorroto diskurtsoak. Askotan ideologia politikari dagokionez, gorroto diskurtso asko topatu ditzakegu sare sozial askotan. Gero, kontaktuei dagokionez, arriskutsuak izan daitezkeen kontaktuak topatzea, hau da, kontaktuak pertsona ez ezagunak, horrekin ere kontutan izan behar ditugu. Izan ere askotan, imaginatu norbaitek gure sare sozialen barne lagun izan nahi duela, baina, klaro, pertsona ez badegu izagutzen, ez dugu pertsona hori gogoratu, aceptar, ez badugu ezagutzen, ez dugu pertsona hori gure sare sozialetan barneratuko. Eta gero, kontutan izan adikzioa, mendekotasuna, izan ere, gazteekiko dagokien mendekotasuna. Izan ere, geu nagusiak gara, baina gero nerabeak, gazteak, askotan ez dakite argi sare sozialen funtzionamendua zein den, eta horrek adikzioa eta mendekotasuna sortuko du. Dena den, honi, pizkanaka, urrengoko minutuetan hitz egingo dugu. Izan ere, hauze, eskematxu bat edo ideia bat baino ez da izan. Beraz, ekin diezagun bada aurrera. Arriskuak sare sozialetan, banan. Pribazitasun arazoak. Hau da, norbanakoaren pribazitatea. Zeuk edo neuk, adin bat daukagu, eta baliteke horren inguruko arloak argi izatea. Baina nerabeak direnean,
gazteak direnean, izan ere gaur egun gazte gehienek sare sozialek dauzkate, edo TikTok, edo Instagram, edo Facebook, edo Twitter. Horren inguruko pribazitatea kontutan izan behar dute. Gero, identitatea lapurtzea edo ordezkatzea. Hau da, olako funtzionamenduari esker, sare sozialeak dela medio, zeure identitatea lapurtu dezakete. Eta zeure izenean, olako tramite publikazioak egin. Hau da, zeure izenean nahi dutena egiteko aukera izango dute. Ziberbullyingaren inguruan ere hitz egingo dugu. Izan ere, gazteen munduan ziberbullyinga gaur egun pil-pilean dagoen arazoa da. Grooming dalakoaren inguruan ere hitz egingo dugu aurrerantzean. Sexting, sextorzioa ere dalakoa, hau da, sare sozialak dela medio egiten den extorsioa, challenge edo erronkak, hau da, sare sozialetan dauzen erronkak, gero dena den, honen inguruan adibide bat jarriko dizkizuet, eta gero beste arrisku batzuk. Beraz, hor dekozue, hurrengo minutuetan, banan azalduko dizkizuedan sare sozialen inguruan eta kontutan izan beharreko arazoak. Pribazitasun arazoak. Hau da, kontutan izan gaur egun sare sozialetan informazio asko partekatzen edo konpartitzen dugula. Hau da, bideoak, argazkiak, non lan egiten dudan, zein ikastolan ikasten dudan, hau da, gogoratu horren inguruan kontrola eroan behar duzuela. Izan ere, ez da ona informazio pertsonal guztia sartzea. Izan ere, askotan ere, Facebookek adibidez galdetuko dutxu. Eskongabea zara, ala eskongaia. Bikotea duzu, ala ez. Facebookek gainera politika kutsuaren inguruan ere galderak egingo dizkizue. Zeini partiduri botua ematen diodan bati edo besteari. Beraz, gogoratu. Sare sozialen inguruan emaiezue informazioa bai. Baina nahitaezkoa ez den informazioa zeuretzat gorde. Hau da, jaiotze bata, bai, eman, izan ere Facebookek egun horretan zoriondu egingo zaitu. Baina gogoratu, informazio gehiago eskatzen badotzu, pribazitatea gora eta bera, eziezue emon. Hau da, informazio hori zeuretzat gorde. Hori nerabei edo gaztei dagokionez, eta baita ere, adin bat dugunontzat, baina gauza da horren atzean, sarentin dalakoa ere izkutatu egiten dela. Hau da, izan ere, askotan, hau da, gurasoak ere informazio asko eta asko sartu egiten dute seme-alaben izenean. Beraz, gogoratu, hori egin baino lehen, pribazitatearen inguruko ezarpenak edo konfigurazioak begiratu edo ikusi behar dituzue. Izan ere, askotan, imaginatu zeuek sare sozial batean, Twitter, TikTok edo beste batean informazioa sartzen duzuela izena emoten duzuenean edo zeuen burua alta emoten duzuenean, eta gero, nahi gabe egun baten pantaila ikusi eta dinozu, aiba, nire lagunek edo ez ezagunek nire telefono zenbakia ikusten dute, edo non bizi naizen, gogoratu, sartu zaitezte sare sozialetan,
bai zeuenak edo zeuen seme alaben esare sozialetan eta esarpenen atalean pribazitatea ikuskatu badaezpa ere. Hau da, sare sozialak hor menuan pribazidad ikusiko duzue eta ikuskatu badaezpa da esarpenen barruan zelan dagoen konfigurazioa. Izan ere, askotan nahi gabe eta zeuen nahi gabe, informazio pertsonal hori gainontzekoek ikusiko dute. Hortik aparte, Sarentin eta lehen esan dizuedan Sarentin dalakoa. Honekin ere, guraso moduan kontutan izan behar duzue, guraso asko eta asko, euren seme alaben informazio pertsonala sartzen dutela, igo egiten dutela beren sare sozialetara. Hau da, seme alaba parkean dagoenean, bazkaltzen dagoenean, jolasean dagoenean, informazio eta asko sartzen dutela. Hau da, seme alaben pribazitatea kolokan jarriz. Beraz gogoratu, Sarentin dalako hau. Izan ere, guraso asko eta asko, euren seme alaben nondik norako guztiak sare sozialetan sartzen dituzte uneoro, egunero. Beraz, gogoratu honek interneten adingabeen gehiagizko esposizioa dakarrela. Hau da, gure seme alabek zer egiten duten uneoro eta horrek jende askok ikus lezakela. Normalean zeintzuk izaten direz sare sozial hauek, Facebook eta Instagram. Beraz, gogoratu, geuren erabeen, geuren seme alaben gehiagizko esposizioa eskiditzeko, Sarentin doloko hau ere kontutan izan. Hau da, ez sartu geure seme alabek sare sozialetan egiten duten guztia eta uneoro egiten duten guztia. Eta hau egiten baduzue, gogoratu, sartu zaitezte esarpenen atalean eta konprobatu zeuen sare sozialean konfigurazioa. Gehien bat, neuk sare sozialetara igotzen dudana, nork ikusten duen jakiteko, hori baino ez. Eta honi buruz, eta honekin harremana daukan atala, gogoratu, datuak babesteko legea. Hau da, legeak dio, agin txikiko batek bere argazkiak argitaratzeko baimena emateko gutxieneko adina 14 urte direla. Eta adibidez, Espainia mailan argazkiak baimenik gabe argitaratzea delitua dela. Hau da, zeuk nire argazkiak baimenik gabe ezin ditzakezu argitaratu eta 14 urtetik gorako zure seme alabek auzitara eraman zaitzakela, zeu argazkiak sarera baimenik gabe igotzagatik. Hau da, 14 urtetik gora. Beraz ere, datuak babesteko legea ere kontutan hartu izan behar dugu. Sare sozialekin jolasten dugunean. Eta sare sozialetara edukiak igotzen ditugunean, neraberen kasuan. Pizkanaka, gai honekin jarraituz, identitatea lapurtzea edo ordezkatzea. Gogoratu, sare sozialetan iruzurgile asko dagoela. Eta iruzurgile hauek pertsona bati identitatea lapurtu diezaioketela. Eta bere izenean, hau da, imaginatu niri identitatea lapurtzen didatela, eta nire izenean, hau da, enekoren izenean, albisteak igo ditzaketela, argazkiak, komentarioak eta mota guztietako edukiak, imaginatu nire izenean argazki bat jarri dutela, baina nik argazki hori ez dudala ipini. Hau da, iruzurgile batek nire identitatea, nire izena lapurtu diadala eta nire izenean gauzak jarri dituela. Imaginatu horrek niri sortu diezadan kaltea.
Hau da, nire irudiari egiten dion kaltea. Beraz, hori ere kontutan hartu behar dugu. Hau da, eta horiek iditzeko gogoratu, kontuetako segurtasuna eta pribazitate ezarpenak begiratu behar dituzuela. Pasahitz sendoak erabiliz, faktore anitzeko autentifikazioa jarraitu, zeure sare sozialetara sartzeko, hori, iruzurgile hori bidea mozteko, eguneratuta egon, hau da, fisnaren inguruko albisteak ere eguneratu eta sartu zaitezte eta internetera eta ikuskatu gai honi buruzko informazioa. Gero, ezagutzen ez badituzuen kontaktuen olako eskaerak jasotzen badituzue, esaiezu ezetz. Saiestu ez ezagunen estegetan klik egitea, hau da, ez ezagun batek, enlace batek bidaltzen badozu, esaiezu eman hori ezabatu eta aurrera. Eta norbaitek informazio pertsonala eskatzen badotzu, ez erantzun, hau da. Naiz eta, inork ez dutxu informazio pertsonala sare sozialetatik eskatuko. Eskatzen badozue, esaiozue, ezetz. Ziberbullyinga. Neraben artean eta nagusien artean ematen den ziberbullying dalako, hau da. Nerabe eta haur askok sare sozialetan jasotzen duten arrisku nahiko galanta. Sare sozialetan beste pertsona batzuk jasartzean mehatxuak eta lotxa. Hau da, beste pertsona batzuk guri mehatxuak, lotxak eta bidaltzen dizkigutenean. Hau da, zurrumurruak, argazkia, gure inguruko bideoak. Hau da, bullyinga egiten digu, baina bullyinga klasean egin beharrean, bullyinga pantailai esker eta sare sozialei esker egingo digu. Eta, klaro, imaginatu pertsona batek guri sare sozialetan egiten digun ziberbullying hori. Gero, kalera irtetean, gainontzekoek zuzenean kalean egingo digute. Ziberbullying azken finean, teknologia bidez egiten sortzen den bildurra eta jasarpena. Hau da, mezularitza plataformen bidez, joko plataformen bidez eta telefono mugikorren bidez egiten direzen mehatxuak. Hau da, pertsona izutu egiten dau, pertsona humillatu, pertsona haserratu. Zelan, zure inguruan gezurrak zabalduz, zure inguruko bideoak, bideo lotxagarriak saretara igo. Hau da, mezu, irudi mingarriak. Hau da, azken finean mehatxuak eta azken finean pertsonaren inguruko humillazioa. Dana ordenagailu, tablet edo mugikorraren bidez. Eta dana besteen eskuetan ipiniz. Hau da, pertsona batek momentuan klase edo ikastola baten imaginatu bideo bat bidali dezake eta gainontzekoek bideo hori momentu baten ikus dezakete eta, klaro, imaginatu norbaitek edo 50 pertsonak nire inguruko bideo bat ikusten dutela, imaginatu horrek pertsonarengan sortu dezaken humillazioa. Beraz, kontutan izan behar dugu nerabeek sare sozialetan eta imaginatu WhatsApperen bidez bidaltzen dituzten edukiak. Hori oso kontutan izan behar dute. Groominga. Baina zer da grooming dalako hau? Begira. Guraso guztiek ezagutu beharrekoa. Izan ere, nerabek sare sozialetan duten arriskua dugu. Hau da, online sexu jasarpena dugu. Hau da, online sexu jasarpena mota. Heldu batek adingabea engainatu eta manipulatu egiten du. Hau da, adingabearen konfiantza lortzen du. Helburua edukin sexualeko argazkiak eta bideoak lortzeko.
Imaginatu honek duen garrantzitsua eta honek sortzen duen alarman. Hau da, nerabea bere ganatu nahi du, nerabearen edukin sexualeko edukiak lortzeko. Zelan lortzen da, heldu horrek nerabean konfiantza lortu egiten dau. Gero biktimaren edo nerabearen isolamendua sortzen dau. Gero arriskuaren ebaluazioa egiten da, hau da, nerabearen inguruko nerabeak gurasoak dituen, lagunak dituen, hau da, helduak edo iruzurgileak arriskuan ebaluazioa egingo da. Gero, nerabeagaz sexuari buruzko elkarrizketak sortuko dituk pizkanaka. Eta nerabearen konfiantza lortuta gero, nerabearekin sexuari buruz hitz egin eta gero, izaera sexualeko eskaerak egingo dizkio. Hau da, ea nerabeak izaera sexualeko bideoak, argazkiak, ea bidaltzen dizkion lortu egingo dau. Beraz, groominaren ere adi egon. Honi ekiditeko, gehien bat prebentzioa izaten da, prebentzioa bat lortzea. Hau da, hezkuntza edukazioa. Hau da, hezkuntza edo edukazio afektibo sexual bat nerabe horregaz jorratzea. Hori gehien bat izaten da helburu, hau da, prebentzioa jorratzea edo prebentzioa lantzea. Groomina ekiditzeko. Sexting. Baina zer da sexting dalako hau? Bi pertsonen arteko eduki sexualeko elkarrizketak. Hau da, eduki sexualeko irudiak partekatzea edo konpartitzea. Hau da, zuk nik zeuri eta zeuk neuri, hori edukin sexualeko irudi edo bideoak bidaltzea. Hau ere kontutan izan behar dugu, izan ere honek ere arriskua dakar, izan ere imaginatu nik zeuri edukin sexualeko olako irudi edo bideo bat bidaltzen dizudala. Gauza da askotan informazio horren kontrola galdu daitekela, izan ere zeuk neure baimenik gabe irudi hori beste bati bidalial diozulako, eta azkenean imaginatu nik zeuri bidalitako bideo edo argazki hori edozein tokitan bukatu daitekela, izan ere nik zeuri, zeuk lagun bati, lagun horrek beste bati, belak, imaginatu bideo hori non bukatu daiteken. Hori ere sexting izena ematen dio. Beraz, gogoratu, norbait oblako irudi bat bidaltzen badiozue, kontutan izan behar duzue, nori bidaltzi diozuen. Eta gogoratu, ez ezaguna bada, ez zaiozue ezer bidali. Beraz, hor duzue sexting dalakoa. Sextorzioa. Edukin sexualeko argazkiak edo bideoak beste bati partekatzean datza, hau da, bidaltzea, baina arazoa non sortzen da, pertsona horrek dirua edo mehatxuak egiten dizkigula, bai, irudi gehiago lortzeko edo dirua lortzeko. Azkenean, sare sozialen bidez egiten den extorsioari deritxo, baina extorsio horren atzean zer dago edukin sexualeko edukiak. Nerabeak direnean ere kontutan izan behar dugu guraso moduan, izanen nerabeek askotan norbaiti ez ezagun bati olako bideoak bidaliko dizkiete horren atzean zer dagoen jakin gabe, eta orduan pertsona horrek extorsioa egiteko aukera izango du. Bai diru, edukin gehiago eskatzeko edo nor daki zer eskatzeko. Beraz,
sare sozialen bidez egiten den extorsioa eta edukin sexualak atzean dauzenean. Honek gogoratu, biktiman osasun mentalean ondorio larriak izan ditzake. Izan ere, xantaia edo txantajea askotan egoten da. Hau da, etengabeko txantajea edo xantaia. Challenge edo erronkak. Hau da, konkursoak, erronkak, konpetizioak, hau hobeto ulertzeko adibide batzuk jarriko dizkizuet. 58 orduko challenge edo erronka. Hau da, nerabeen artean ematen dana. Etxetik irten gabe 58 orduz desagertu, inori ezer esan gabe. Helburua alarma sortzea. Imaginatu nerabea 58 orduz etxetik doala, inori esan gabe. Eta helburua alarma sortzea. Azkenak lo egiten duenak erabizle. Hau da, TikToken askotan egin izan dana. Hau da, adingabea Rivotril edo clonazepina hartu behar dau. Hau da, ansiolitiko bat. Hau da, izan ere, ansiolitiko horrek muturreko logurea sortu egiten dau. Eta nork irabaziko dau? Ba hori, azkenak lo egiten dauenak. Así que imaginatu danak ansiolitiko hori hartzen dugula, irentxe egiten dugula, eta imaginatu azkenak lo gure hartzen dauenak irabazle. Eta azken bat, Benadryl erronka, hau da, TikToken ere oso nagusi egin dena, hau da, Benadryl pilula antihistaminikoa hartzea da helburu, gero danak elkar grabatu egiten dugu geure burua, eta pilula horrek gugan sortzen dituen, hau da, imaginatu helburuak grabatu behar ditugu, imaginatu aluzinazioak edo dana talakoak. Imaginatu hor dauzkazula erronkak. Erronka asko eta asko normalak izaten dira, baina beste erronka asko eta asko arriskutsuak eta mingarriak izaten dira, nerabeen artean. Beste arrisku batzuk, pizkanaka honekin bukatzeko, gazteek errealitatea desitxuratu dezaketela, ikasketatik nerabeak eta gazteak aldendu, familietatik bebai aldendu, gorroto diskurtsoekin ere, horiek ere kontutan izan behar ditugu, izan ere, ideologia eta politika gorroto diskurtso asko egoten dira, adibidez, xenofobiarekin zuzenean harremanetan dauzenak, virusak eta malguarreak, informazio gehiegi eta laburbilduz, sare sozialekiko mendekotasuna eta adikzioa. Arrisku horiek gutxitzeko berrikusi sare sozial bakoitzeko pribazitasun ezarpenak. Hau da, sartu zaitezte zeuen sare sozialetan eta zeuen seme alaben edo nerabe da gaztean sare sozialetan eta ikuskatu itxazue konfigurazio atalean pribazitate atalak. Gero, begiratu bebai, zeuen nerabeek erabiltzen dituzten sare sozialak, Facebook, Twitter, edo dana dalakoak. Izan ere askotan, sare sozial asko erabiltzen dituzte. Ez itxazue argazki intimoak sare sozialetara igo, eta nerabeak direnean gogoratu, kontrolatu zer erabiltzen ditu, zer sare sozial erabiltzen dituzten, eta esaiezue pertsona ez ezagunei ezerez bidaltzeko. Izan ere askotan nerabeek informazio asko partekatu egiten dute. Beraz gogoratu, argazki intimoak direnean, intimoa danean, zeuetzako gorde. Ez itxazue gainontzekoei bidali. Erabili pasaitz sendoak,
ez gehitu pertsona ez ezagunak zeuen sareetara, mugatu adingabeen sare sozialetan duten erabilera. Eta batzuetan euregaz erabil itzazue. Gutxi gora bera kontrol bat izateko. Izan ere, gogoratu, nerabe bakoitzak bere telefona daukela eta askotan nahi dauena egiten dauela, hau da, kontrolik gabe ibiltzen direzela nerabeak. Beraz, batzuetan, egon zaitezte eurekaz, eta holako, imaginatu Facebooken eta informazioa partekatzen dutenean, batera egin ezazue, holako terapia moduko bat eginez. Egiaztatu informazioa zifratua dagoela, erabili pasaitz sendoak eta seguruak, saiestu wifi sare publikoak badazpede, izan ere askotan iruzurasko egoten direz, eta lehen esan moduan, konprobatu konfigurazio guztia. Labur bilduz, eta gaurko gaiarekin pizkanaka bukatzeko, gogoratu sare sozialak onuragarriak direla, bentaja asko dauzkatela, komunikazioa errez bihurtzen dutela, baina gogoratu ere, sare sozialak erabili baino lehen, konfigurazioa eta pribazitatea begiratu behar duzuela. Hori baino ez. Eta argazki intimoak edo bideo intimoak direzenean, bai WhatsApp, zein TikTok, zein Instagrametik, bidali baino lehen, kontutan izan informazioa nori bidaltzen diozuen. Izan ere askotan, informazioa bai partekatu bidali eta konpartitu, baina askotan ez dakigu nik bidalitako edo partekatutako argazki hori non bukatu daiteken, hau da, noren ordenagailuan edo noren telefonoan bukatu daiteken. Beraz, argi izan. Eskerrik asko hor egotagatik, gogoratu gaur sare sozialen inguruan hitz egin dugula eta sare sozial horien atzean dauen arriskuan inguruan. Eskerrik asko gaur hor egoteagatik, gogoratu hurrengo astean hitzaldi gehiago dauzkagula, eta beti esaten dudan moduan, jarraitu etxetik trabatzen gure kafetaguneko kanaletik. Egun ona izan dezazuela eta hurren arte. Agur!